badirudi ia nolabait bizitzaren neurria norbanakoa dela, ez? Eta guk uste dugu ez, bizitza gizaki orok bizitza garatu ahal izateko komunitatea behar duela, eta zentzu horretan bizitzaren neurria izatekotan komunitatea dela, ez? Eta horretara hurbiltzeko uste dugu herrigintzak ekarpen izugarria egiten dula, ez? Herrigintzak hitzak dion bezala herria egiteko balio du, herrigintza bide urratzaile ere bada, baina herrigintza garai hauetan, ez, garai likido eta individualista hauetan, bada komunidadera hurbiltzeko bide bat, ez? Denok hurbiltzen gaitu komunidadera, nolabait atxikimendu bat garatzen du komunidarekiko, komunidade hori errotzen laguntzen du, sakontzen jarraitzen du, eratzen laguntzen du, eta gainera lotzen du hori, edo Euskal Herrian hori lotzen du gainera herri proiektu batekin, ez? Gure modua, ez, Euskal Herrian komunidade izateko modua, gure ustez herria da, ez, nazioa da, Euskal Herria da komunidade izateko modu hori, eta zentzuretan herrigintzak karpena egiten du horretan, ez? Nolabait norbanakoari edo mitanteari, proiektu kolektibo bat eskaintzen dio, eta gainera herria egiten du, ez?